Kaixo Iraitz, euskeraz egindako hitzetatik zein gustatzen zaizu gehiena edo zein du zuretzako xarma handienetakoa? Bueno, nik xarma handienetarikoa ez dakit, asko izan dezaket ez, baina horrela hitze batzuk esatearren, egia da nik adibidez taberna lan egiten dutela kanpoko jendearekin, eta beti esaten di, jota, ze hitz erabili dezaket, erakutsizkeazu hitzak. Eta orduan nik beti esaten diet oinarrizkoena, ez? Zer daitezkela eskerrik asko, ez horregatik, eta agurtzeko, urren arte, agur, eta gauza bat, kuriosoa ere bai, tabernan asko erabiltzen dugula, eramateko.